Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santu izenean, Amen. jaunazuekin. Azure espirituarekin. Gaur egun handia dugun Leizan, Santiburzio, gogoratu nahi dugu, hemen dugu irudi aitzaiz polita eta relikia. Eta lehendabizi aitor dezagun pekatoreo garela. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, erruki dakigula jainko guzi saltsua eta gure pekatu abarkaturik eraman gaizala betiko bizaran. Amen. Eta abez dezagun aintza. Egin dezagun otoiz, jainkol guztiun errukitsua, zurindarra eman zenion Tiburtzio, martiriduatxoari, beren ekaldiko oinazeak eramateko. Emaiguzu zure laguntzaren garaipena ospatzen dugunoi, etxaiaren maltzurkeriatik nagusi atera gaitezen. Zure seme Jesukristoren bitartez errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Kronikak 2. liburutik. Egun haietan jaunaren beren arbasoen jainkoaren tenploa utzi eta idoloei kultu ematen hasi ziren. Halako bekatua jainkoaren haserrea piztu zuen Judaren eta Jerusalemen kontra. Profetek bidali zizkien beregana itzularazteko. Profetek oharpenak egin zizkieten, baina ez zieten kasurik egin. Zakarias, Joiada apaizaren semea, jainkoaren espirituak harturik, herriaren aurrean aurkeztu zen eta esan zion. Hau dio jainkoak, zergatik hausten dituzue jaunaren aginduak? Gaizki bukatu behar duzue, jauna baztertu duzuelako. Jaunak ere baztertu egiten zaituzte. Haiek Zakariasen kontra altxatu ziren eta erregearen aginduz harrika eman zioten jaunaren etxeko atarian. Izan ere, Joas erregeak, Zakariasen aita Joiadak, berari agertu zion leialtasunaz ahazturik, haren semea hilarazi zuen. Zakariasek hilzorian zegoela esan zuen. Ikus beza hau jaunak eta eskabitza kontuak. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna.
Orain zutik entzunen dugu evangelioa. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, egi-egiaz diozuet, garialean, lurrean erori eta hiltzen ezpada, bera bakarrik gelditzen da, baina hiltzen bada, fruitu asko ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, baina mundu honetan bere bizia gutxiesten duenak betiko bizirako bordeko du. Nire zerbitzari izan nahi duenak jarrai biezat ere. Ni nagoen tokian, han izango da nire zerbitzaria ere. Nire zerbitzaria dena ohoratu egingo du aitak. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Gure bizitza kristaua da aulki bat bezala. Aulki bat behar ditu lau hanka. Eta gure bizitza kristauentzat ere lau hanka behar dugu. Lehenbiziko hanka, pues Jesusen laguntasuna, otoitza. Jesusekin hitz egin, kontatu gure gauzak, egunero. Berak badaki, bai, mino aitaba on batek nahi du bere semea kontatzea. Orduan, ze garrantzitsua den, behinpin minutu bat, otoitz egin. La primera pata de nuestra vida cristiana, oración. La segunda, bigarrena, meza. Bi lagunak, pues behar bada, egun guztia WhatsAppen bidez, hitz egin, bai, baina gero elkarrekin afaldu behar dute. Jaietan bereziki. Pues gu ere, fisikoki behar dugu Jesucristorekin egon. Bigarren hanka, la segunda pata, la misa, para que Jesucristo esté dentro de nosotros. Baina gu, perfektuak ez gara. Eta horregatik behar dugu, pues barkamena eskatzen. Behar dugu barkamena eskatu, behar dugu konfesioa. Una vez al año no hace daño, ¿no? Pues konfesion bat, jangoikoaren gana izultzeko. Eta laugarren hanka, pues gu, kristaugo bezala, non ikusten dugu Jesukristo? Sakramentuetan, bai, baina ere beste personengan, bereziki behartsuengan. Horregatik, laugarren hanka, pues karitatea, bestenganako maitasuna, besten alde arduratusuna. Eta horregatik, ja, lau hanka ditugu, eta, bueno, ongi, baina hau, ez da erosoa. Zer behar dugu? Aulki hau zer behar du? Pues bai, bizkar aulkia, necesita el respaldo. Honekin, ja, honekin, pues, agizko, oso ongi gaude. Eta zein da gure bizkar aulkirik? ¿Cuál es nuestro respaldo? Eliza, santuak. Gaur ospatzen dugu Santiburtzio. Berak zerutik babesten gaitu. Santuak eta inbeste jende hemen elizan laguntzen gaituzte gure fedea garatzeko. Gu ez gara frankotiradore batzuk. Gu ez gara, pues, bakarti animali bat. Behar dugu gizarte bat, behar dugu herri bat, behar dugu elkartu, behar dugu eliza. Eta hori esan nahi du gaurko festak. Hemen gaude Santiburtzio gogoratzeko
esateko badugu eredu bat gure bizitzan. Badugu persona bat maite du jangoikoa eta maite ditu besteak bere bizia baino gehiago. Eta horregatik martiria zen. Pues hori, lau hanka. Otoiza, meza konfesioa, bestenganako maitasuna, eta bizkara ulki bat, respaldoa. Eliza. Egin dezagun taldeak, egin dezagun komunitatea. Hala izan dadila. Eta orain, zutik... Egingo dugu gure eskaria lehendabizi Elizaren alde, Jesukristoren mezua eta presentzia zabaldezan. Eskat dezaiogun jaunari. Herri osoren onaz arduratu behar duten gobernuko agintarientzat, bereziki gure alkatea, gure zinegoziak, eska dezaiogun jaunari. Bueno, festetan gaude, baina badaude, jende ere gaixo, bakardadean edo pobrezian bizi diren alde. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure dizutuen alde. Dugu horatu, inbeste, arpaso, inbeste, senide, gaur bezikiko, Luis Barberia, Micaela Miragona, Leandro Izalte, Donitxita Olano, Luis Espíritu, Julita Olano da Juanito Barra, Carlo, María Jesús Ana Silvencia, Berrogeita Mari Nikoak, eta Hirurogeita Mari Juan José María Eugenia, Juan Fermín, Cecilia, Batiste, Dani, Josécho, Majari, Juan, Dominica, Marichu Sucuza, Astiria, Olano familia, Lozano familia, Vicente Azcárate, Marcos, Loncha, José María, Jesús María, Nairo Botoque familia, José Luis, Campán, Escabe, Fabio, Amén.
Eta orain zutik, intzentsoa bezala, igoko da gure otoitza. Zenideok egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko guztizona bedenka izazu gure pari gai hauek, eta sendo zazugugan Tiburtzio santuak bedero daixuriz aitortuzun sinismena. Jesukristoren bitartez. Amen. Jauna zuhekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunaren. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non naita beti guzuri eskerrak ematea. Jaunaita guzti santu, jangoiko alguztiun betirekorri. Kristori jarraituz, Tiburtzio, martiri santuak zure izena aitortzeko xuritzun odolak. Argirakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zeure almena agertzen baituzu. Eta indartxo egiten indarri gabea, zure testigu izan dadin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregatik zeruko indar guztiekin lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko gozi zaundi horri etengabe kantatuz. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri. Egizazu da santu gihar daue zeuri espiritu isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz erazi joala, ogi hartuta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Arzazue, eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Arzazue eta dan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Berriz etorri arte, aurrekoa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta sainkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure gotzainarekin, eta elikizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna. Pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki Jose Luis Barberia, Mikaela Bilabona, Leandro Elizalde, Lonchita Olano eta Luis Erbiti, Julita Olano eta Juanito Garro, Maria Jesus Sagastibeltza, 52. urteko kinto hildakoak, Juan Jose, Maria Eugenia eta Juan Fermin, 60ko hildako kintoak, Cecilia, Batiste eta Dani, Josetxo eta Margari, Juan eta Dominika, Maritxu, Sukuntza, Artola, Olano familiko hildakoak, López Garro familiko hildakoak, Vicente Azkarate, Marcos, Lontxa, Jose Mari, Jesus Mari, Nati, Otegi familiko hildakoak, Jose Luis eta Maripaz. Eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, bihaita jaueko alguztidur horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztira, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Jainkoak bere seme alaba egin gaitu, horregatik kanta dezagun.
Atera gaitzazu jauna, gaitz guziatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen tastuitan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo, gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Eta indarra, Jesu Kristo, gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begirat zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Azure espirituarekin. Emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna ni ez nahi zinor, zure esean sartzeko.
Egin dezagun otoz. Zure semaitaren gorpuz olez janaitu gaituzu jauna. Tiburtzio, martiri santu egun hontan, emaiguzu maitasunik handienean, zugan irautea, zugandik bizitzea eta zugana joatea. Jesukristoren bitartez. Amen. Orain festak ongi pasatzeko opari bat izango dugu. Tiburtzioren relikia, musu bat edo maitasunezko keinu bat egiten aldugu. Jauna zuekin bedenkatza izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.